Y lagunok ongi etorri Lasto Txapelen kanalera, ongi etorri de Parabet hiri eraikuntza joko honetaren men daukagu gure herritxo txikia orengoz, azkenengoz eriki genuen saldiak ordetzeko zonaldea, gero hemen beste etxe bat eraikintzen gabiltza eta gero joango gara sendagilearen zona sendagilearen etxea sortzera, batez ere neguan edo esustan ez harrapatzeko gertatu daitezkeen gauza. Eta agian egin dezakeguna da non dago? Hori gure mapa da. Vale. A ver. Hortu dezakegu hau batzeko eta gero bagian beste etxetxo bat. A ver. Bueno. Vale, bost metal izango ditugu. Hemen biak baditugu, hemen biak baditugu, eta hemen bi izango ditugu. Beraz, esan daiteke, eraikuntza hauek egiteko gauzak badauzkagula. Baina presarik gabe. Lehen da bizi etxetxoa. Eta espazio gehiago beharko dugu, hau bukatzen dugunean. Orduro diru kantitatea gazten dugu. Gauza da ez dakidala zenbat denbora den hemen ordu bat, ez dago erlojurik hori adierazten duenik. Hemen gauzak bizkanaka egingo ditugu. Bueno, pizkanaka.
Beste etxe bat, eintzat bi pertsona gehiago izateko. Medikua, ketxa izan dezan, suposatzen dut. Bara egurra lortzeko, hemen elurra lantzeko eta hemen egurra mozteko. Vale, arazorik gabe. Bada espada eskatu beharko dugu apur bat. Gehiago. Txaron. Vale. Vale, hor datorrenean, izango ditu gauza gehiago. Vale, hemen falta darria. Hemen egurra, eta hemen harri ere bai. Vale. Vale, eso es. Bueno, hemendik ura badaukagu. No, ni gertatzen zaio.
A ver, abiadura apur bat emango diogu. Ea gertatzen den. Hemen duzi da lurra prestatzen eta ba... Vale. Aktore batez ere negura begiratuta garrantzitsua izango da izatea. Vale, vale. Trena. Gogoratzen nola egiten zen gauza hori ez. Ez benetan.
Ez hori ez. A ver. Vale, diru gehiago, ongi. Janari izango gaude, urez ere bai. A ver. Bai, badakit. Horregatik. Gaude hemen kaina sartzen. A ber, doktorren abintza dukatzen dugun. Hor daukagu tipo bat hilda dagoena. Vale, gutxi falta dela. Venga.
Egur bat hola bat baget falta zaio. Eta hau txaron, bigarren nivela. Hau lehenengo gatu hartu. Laro gehitamar erazten gaude zoik. Ikin nahi duzuen moduan. Bueno, hemen pizkanaka gaude gauzatxoak egiten. Laro gaita bost. Vale, doktoran etxarek dugu. Bost egur, 6 egur. Bueno, herri txikia da. Eskontu dut ez da noiz hilden otsoa.
Ah, vale. Zortzi. Negurako ongi ongo da egurra izatea. Bederatzi eta eskena falta. Bueno, lagorregita bez orduro. Eitzen barko du apur bat gehiago eraikitzen hasi aurretik. Ikusten dugun lan egiten. Beno lagunok, hau izan da dena, espero dut gustoko zen zaizuela eta hurrengoan gehiago. Agur!